Txalde ondenei, badia 6ak eta apirileko ohiko osoko bilkurai emango jo hasiera. Betiko mogun lehenengo puntuan aurreko plenoko akta dakau, zaitak takin zerbait komentatzeko, onartutzat emango dugu. Bigarren puntuare, hilabeterokoa, aurreko plenotik, plenontara eman dian dekretuen zerrenda pasa zaizue, 750 zenbakitik, 1024 dekretu zenbakira, ezagit badaon dekreturen bat, zalantzan bat, galderan bat edo aipatzeko. Aurre ingo dugu. Hirugarren puntua, Dobera kronikari, justu, 2023ko aurrekontuetan esleitutako partida zabaltzari buruzkoa da, eta oierrek esplikatuko dugu. Urteroko kontua da Dobera kronikari aurrekontutan egiten zaion tartetxoa, eta urtengoan egoera dela eta paperaren kostuak direla eta eskaera egin dute partida hori handitzekoa, 5.000 eurotan, eta hoxe da ekartzen duguna. Urtero ematen zaion kopuru hori, 5.000 eurotan handitzea, batez ere paperaren kostuak eta izan dituen gainkarren gatik. Honen inguruan zerbait komentatzeko, zuzenean bozkatza pasako gaur dun. Dobera kronikari 2023ko aurrekontuetan esleitutako partida zabaltzaren aldeko botuak. Hau batez, onartuta gelditzen da. Bada ustet prozedura saltatu indetela, gai bat urgentzi sartzeko hasieran sartu behar nun. Bozkatu behar nun, momentu honetan bozkatuko dugu. Informazioa bidali da gaur eguerdian, orduan komeni da bozkatzea premiazkotasuna edo presa. Zera horren presa, nahiz eta puntua sartu zen garaiz, puntuarekin batera zijoan dokumentazioa gaur bidali da. Hoi da, ingo detena da gai esplikatu, horrekin gaian urgentzia onartze otedan bozkatuko dugu, eta ondoren gaia bea. Udal ordenantza fiskaletan zuzenketa bat egitea da proposatzen dena, beraz aldaketat egin beharko litzateke. 2022ko iraileko osoko bilkuran onartu genuen ordenantza fiskaletan ordenantza berri bat edo tasa berri bat, eta kasu hontan zan udalak hautaketa prozesuak martxan jartzen zitunean izen emateko hautagai horiek ere tasa bat ordaintzea. Horrek guztiak ekartzen duen lanagatikan eta beste leku batzutan ere ohikoa zan bezala. Hori onartu genuen, baino akats bat egon da eta ez genuen salbuespen bat jarri bere garaian. Konturatu ga praktikan, adibidez udalekutako postuetan izen emateko hautagaiek ere ordaindu behar dutela, eta ikusten dugu ez duela zentzu handirik, 3 asteko lan postu bat dalako, asko gazteak dialako, ikasleak dialako, edo lan prekariotan dabiltzan pertsonak dialako ez. Eta hori bere garaian ez genuen jaso, akats hori euki genuen, eta planteatzen duguna dagoen akats zuzenketa hori egitea, eta tasa hori indarrean mantentzea, baina salbuespen gisa jartzia ez dela tasarik ezarriko lan poltsak eratzen dituzten hautaketa prozesuetako oinarrietan jasotzen bada, lanaldiaren iraupena 6 hilabetekoa edo gutxiagokoa baldin bada. Kasu hontan gaur-gaurkoz, udaleko irekitako begiraleen postuak dira hain laburrak dianak. Orduan postu horietako hautagaiei edo izen emango luteken hautagaiei bakarrik eragingo lieke. Urgentzi sartzen dugu gai hau, orain gaudelako ere hautaketa prozesotan edo lanpoltsa hauen izen emateetan. Orduan horregatik urgentziaren kontua. Orduan formalki urgentzia hau botatuko dugu. Gaia urgente sartzaren aldeko botuak. Hau batez onartzen da. Gaia azalduet, ez da gaiaren inguruan zerbait aipatzeko edo badagon. Bozkatzera pasako gaur dun. Udal ordenantza fiskalan akats zuzenketa hau egiteko aldeko botuak. Hau ere, hau batez onartzen da, eta honekin Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratuko dugu bere prozesua jarraitu dezan. Honekin, mozioaren puntua itxiko ga, Hernani Errotzen taldeak mozio bat aurkeztu du,
Hernanin orain dela gutxi inauguratu genuen sustraiak eskulturaren ingurukoa, eta zuzenean zuena da hitza adierazteko. Eskerrik asko, bai, eskerrik asko Albete jauna, eta eskerrik asko zuei ere, herriko zinegotzi ordezkariei. Mozioa bera irakurri aurretik gustatuko litzaidake konsiderazio txiki bat egitea, edo azalpen txiki bat edo ematea argitzeko balio dezan. Hernani Arrotzen memoria historikoa elkarte kulturalak Hernaniko udal intereseko elkartearen erroldan 59 zenbakiarekin inskribatuta dagoenak ondoko mozioa da aurkeztu duna. Elkarte honen helburuak honako hauek dira. Hernanin zein Euskal Herrian mitologia, historia, kultura, hizkuntza, folklorea eta oro har Hernaniren zein Euskal Herriaren eta Nafarroaren memoria historikoarekin eta ondare material zein material gabekoekin zerikusia duen gai oro ikertu, landu eta zabaldu, inongo aurreritzi eta konplexori gabe. Horrela dio estatutuaren 2. artikuluak. Beraz, gure eginkizuna bete-betean sartzen da elemento historiko eta patrimoniala baten valorazioan. Horregatik presentatzen dugu mozioa, edo horregatik aurkezten dugu gure ikuspegia. Mozioaren izena, sustraiak izeneko eskultura jarri berrian agertzen den armarria, indarrean dagoen Gipuzkoako lurralde historikoaren identitate zeinuei buruzko arauetara egokitzea. Egokitzea hitzak nahiko ambigua da, ulertzeko ez dala interbentzio zehatzik eskatzen, baizik eta egokitzapen bat. Eta egokitzea da gaur egun disonantea izan daiteken elementoren batean desintonia hori edo konpontzea. Hori da, egokitzea. Egokitzea beharrezko dokumentazio, memoria edo ahalku jaso beharrezkoa jasota. Beharko luke prozeso bat, informe bidez edo dena delakoa horri buruzko ikerketa sakon eta neutral bat egiteko. Ez gera legeen interpretazioari buruzari, armarriei buruzko arau jakin baten disonantziaz baizik. Ez dugu interbentzio zehatzik eskatzen, baizik eta iruditeriaren informazioa eta argibideak eman dezaken prozesua martxan jartzeko konpromisoaz baizik. Beraz, hori esan da, aurkeztu dugun mozioa irakurriko dut. Hernani Arrotzen memoria historiko elkarte kulturala, Hernaniko Latxon Bekaleko 28an, Ave Maria etxean, egoitza duen elkarteak ondoko mozioa aurkezten du. Sustraiak izeneko eskultura jarri berrian agertzen den armarria, indarrean dagoen Gipuzkoako lurralde historikoaren identitate zeinuari buruzkoa, arauetara egokitzea. Zioen adierazpena. Hernaniko sarrera nagusietako batean, Txantxillako biribilgunean hain zuzen ere, sustraiak izeneko eskultura berri bat jarri du Hernaniko udalak. Eskultura horri aintzinako zeramizkoko plaka bat ezarri zaio. Hernani herrien izen ederra indartzen duena. Egun, zaharkituta edo polemikoa den armarri baten ondoan. Eta esango du zergatik dan polemikoa. Aipatu armarri hori, Gaztela Gipuzkoari emandako hainbat irudi gutxiesgarriz osatuta dago. Hala nola, Gaztelak Nafar mendebaldea konkistatu zueneko errege baten irudia, espatasu duena, Gipuzko hartalde batek Gaztelako erresumaren zerbitzura Nafarro garaia eta beherea konkistatu eta menderatzeko gerran eskuratutako 12 kainoi, Gipuzkoa gaztelania soliz idatzita, Espainiako probintzia dela gogoratzen duena, eta abar. 1936ko urriaren 21ean, Euskadiko agintaritzaren egunerokoan, gaur egungo boletin ofizialean, argitaratutako dekretuez, Gipuzkoako armarritik ezabatu zituen anaien arteko borrokak simbolizatzen dituzten ezaugarriak. Bide beretik, martxoaren 27ko 1980 foru araua, 1980ko abuztuaren 10ko Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratu zen, komatxo artean,
Gipuzkoako lurralde historikoaren identitate zeinuari buruzkoak, itxiko matxoak. Gaur egun indarrean dagoen arauak baimena ematen du erreproduzio simplifikatuen logotipoak ordeztea, Gipuzkoako lurralde historikoaren agerkarietan. Hortaz, Hernani jarri den armaria irudiak ez du betetzen 6.990 foru araua. Arau berean, ezartzen da lurralde historikoaren izen ofiziala euskeraz, Gipuzkoa. Hori guztia kontuan hartuta, mozio hau aurkeztu dugu eta Hernaniko udalbatzak honako erabakia har dezan eskatzen dugu, mozioa. Bat, Txantxillako biribilgunean jarri berri den sustraiak izeneko eskulturan, zeramikazko plakan agertzen diren irudietan zehazki, martxoaren 27.6.30 foru araua betetzen ez duten simboloak, arau horretara egokitzeko beharrezko neurriak hartzea. Egokitzapen horren azalpena ematea, eskulturalen espazio artistikoa kontuan hartuta, modu egokienean eta iraunkorrenean. Hernanin, 2023 apirilean 18. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Beni. Ronda bat irikeko dugu, zerbait aipatzeko. Koro hasiko da pixkat egindako lanketa esplikatzen eta gero gainontzeko zerbait aipatu nahi da zuik. Arratsaldeon, agian pixkat aurrekari batzuk edo kontestuan jartzeko eta ulertzeko agian batez ere gai hau gertutik ezagutu ez duztenentzako. Paisa deitzen zen etxean, hemen justu udaletxea atzean eta garai baten Hernaniko sarrera zen etxe horretan, 100 urtez, mende batez, gutxi bera egonda Hernaniri izena ematen zion azulejo bat jarrita. Baina etxe hori erori egin zan, edo erori edo bota edo dena delakoa, eta horrekin batera, hor zegoen azulejo hori ere galtze hartzegon da desagertze hartzegon. De hecho, desagertu ere egin zan, eta gero bilatu behar izan genuen praktikamente etxe ibili ginen azulejo horren bila. Zergatik ibili ginen azulejo horren bila, zergatik bukatu zen horrela. Kontua da, inguruko bizilagun batzuk eta Hernaniko kasko elkartekoak eta eskatu ziguten nolabait azulejo hori errekuperatzea, nolabait berriro ere zarberritzea eta baita ere erakusteko eta berriz ere agerian jartzeko ondare bat zalako eta are gehiago ondarea Hernaniko azulejo fabrika batean egina zegoelako, alegia batetik mende bat zaukan, bestetikan berez ondarea zan, eta hirugarrena Hernanin egina zegoelako, eta horrek ere areta balore handiago ematen ziolako. Udalak ontzat eman genuen proposamen hori, alderdi politiko guztiok bat egin genuen, eta nolabait desagertzea zegoen elementu hori errekuperatzeko bidean jarri ginean. Eta hauxe izan zen gure helburua, nik uste duen helburua ondare elementu hori rekuperatzea, zarberritzea eta berriro Hernaniarren esku jartzea. Ondoren, etorri zen, errotzenek mandizkigun azalpen horien ezagutzea, ez da, armarri, egun, guendala 5 urteko armarri horrek eta orain sustraiak eskulturan jarrita dagoen armarri horren simbologia zein dan. Nik uste errotzenek ematen dizkugun azalpen hauek aukera bat dala, 5 urteko armarri horretan eta gaur egungo armarrien artean dauden diferentziak zeintzu diren azaltzeko eta egoera hau gure ustez baliatu ditekela nolabait ere modu pedagogiko batean gai honen inguruko argibideak eta azalpenak emateko. Eta horretarako, neurri batzuk hartu beharko dira, oraindikan ez ditugu zehaztu, batzuk pentsatu ditugu, baina neurri horren inguruan, esan bezala, gure asmoa da azalpen batzuk eta ematea. Alde hortatik guk, mozio horri baiezkoa emango diogu, ze ados gaude, horren inguruko azalpenak argibideak eta ezagutu eta eman behar direla. Hoxe pixkat kokatzeko eta gure iritzia azaltzeko. Ez dakit. Ricardo, bai. Bai, gu abstenitu egingo geha, ze azkenian ez dakigu zenolako egokitzapen ingo dan, naiz eta mozioarekin kontra ez egon, ze azkenian egila da egokitzapen bat inbeharko genukela, baina baita ere foro arau horretan, bentsat horrela ulertu dugu, elementu historikoak mantendu ditzazkegu. Orduan, ados egokitzapenarekin, foro arauarekin bat egiteko,
Baina, bueno, suposatzen dugu, ez dugula inolako iritzirik jarriko egokitzapen hori horretan, edo ez inolako iritzirik jarriko azalpen horretan. Orduan, ikusi arte, gu bintzat, abstenitu egingo gea, mozioarekin ezezko bozka ez diola emango, vamos. Zait, gainotzekoek zerbait aipatu nahi zen, Jaione? Kaixo, arratsaldeon. Bueno, guk gure taldeak ere bere iritzia emango du gai honi buruz. Lehenik eta bien, agradecer vuestra presencia en el pleno de este ayuntamiento, pues nos gusta que cuando un colectivo tiene una propuesta que afecta a todo Hernani, venga a hablarlo aquí y no en otros ámbitos. Dicho esto, nos hemos asesorado con el Departamento de Ondare y hemos tenido varias reuniones con historiadores hernaniarras buscando cierta información sobre este tema. El escudo que está en el mosaico efectivamente representa una lucha fratricida, pero nos ha representado durante 500 años. Nos parece un logro social y nos enorgullece que este escudo ya no nos represente. Como feministas no podemos por menos que observar que en ningún momento aparece ninguna mujer, ni en el escudo que nos representó, ni en el que nos representa o el que no nos representa. Tan sencillo como que se ha quitado el 33% de la figura humana y mantiene un 100% de la presencia masculina. Esperamos que en un futuro haya una presencia femenina en el escudo de Guipúzcoa. Por otro lado, cualquier elemento patrimonial de más de 100 años ya tiene un valor. Además, estos mosaicos dan una idea de unidad de Guipúzcoa, ya que se encontraban en todos los pueblos, hoy en día quedan pocos y creemos que hay que protegerlos. Y hay otro valor añadido, como decía bien Coro, que muchos de los carteles llevan el nombre de Hernani. Con respecto a la norma 6/1990, añadimos que carece de carácter retroactivo, por lo que entendemos que este no es un elemento nuevo, sino una pieza con valor patrimonial recuperada e integrada en una escultura, por lo que esta norma no le afecta, siendo este un elemento histórico con testimonio histórico también. Estamos de acuerdo en aceptar que se detalle en una placa explicativa el sentido del cartel, pero eso sí, tiene que tener un rigor científico. Entonces, vamos a apoyar la moción. Eskerrik asko, Jaina, zait Andoni zerbait. Bai, bueno. Ez nahi, astu zait esatea, armarri hau dagoela konjunto, astu zaitela esatea, armarri hau txertatuta dagoela artelan batean, eta artelan bat Hernaniko artista batek egina dagoela. Eta asmoa dala, eta uste hemen garbi ulertzen dala, hori beri hortan mantenduko dala. Osa hori bai igual gaur hemen garbi lituko dala, gure asmoa eta hemen gaudenon guztion asmoa. Uste errotzenena ere bai, edala, eskultura hori edo arte pieza hori mantentzea eta gero horren inguruan zeak errotzenek eskatzen dituen eta proposatzen dituen egokitzapen horien inguruan nola landuta ikustea, horrerantzen elkarrekin hori aztertzea, baina printzipioz eskultura hori mantentzea, bai? Bai, Beni. Mikrofon hartu beharko zenuke? Bai, bakarrik esan gure eskaeran espiritua, nola esateko, bide hortatik dijoela. Oandala 500 urteko elemento horrek ez gaitu representatzen gaur egungo gipuzkoarrak. Eraz, maila hortan ez da onargarria bera bakarrik egotea hor, itxura ematen duelako hori dala gaur egungo Gipuzkoa. Argumento berberaiekin. Kainoiak, koroa, bi aldetako basajaunak, Gipuzkoa hitza, elementu horiek dira nolabait, esplikatu egin behar dianak, ezin diranak gelditu, beraie bakarrik hor, beste inongo azalpenari gabe, hori eskatzen dugu. Eskerrik asko Beni azalpenagatik eta zuzenean bozkatza pasakoa, bai. Errotzenek aurkeztutako mozioaren aldeko botuak. EH Bildu, EAJ eta Elkarrekin Podemos udaltaldenak kontrako botorik ez eta abstentzioak Alderdi Sozialista udaltaldearena. Beraz, onartuak gelditzen da mozioa. Eskerrik asko, esan bezala.
Bale, eta honekin ja gaur pleno motxa eta azkeneko puntua pasako ga, eskari eta galderen puntua, ezagit badagon eskaera eta galderarik. Bale, egingo deu Xavier, beti beste ordenean ite deula, Xavier eta gero Victor. Bai. Bai, atxaldean. Gauza pare bat aipatu nahi dituzke. Eta zuen baimenarekin lehenengoan kontaketatxo bat egingo dut, labur izango naiz, baina bai, hil honetan, apirila, aste santua. 5 egun, jai egunak, langile gehienontzako edo, baina ez guztientzako. Hernanin, 2 udal eraikinetan, ostegun santuan, ostiral santuan, eta Pasko bigarrenean, lanean aritu ziren obraketakoak, soinua eginez, eta bar. Sandi Usterriko egoitzan zuzen ere, eta Biteri kulturetxean. Arrazoiak ez dakit, nien sindikalista, ez dakit konbenioa, kontratuak, ez dakit. Baina, jai egunak gehienontzat, eta Biterin langileak, lanean, Sandi Usterrin, makinarekin, eta bar, ostira santuan, eta bar. Ez zait egokia iruditzen, edo uste lekuzkanpoz egokeela, eta, ikusiaz gainera, aste honetan bukatu dute, 2 egun aurreratuko zituzten agian, lan eginez, kanpoko langileak, kontratuak, ez dakit nien esartuko horrelakoetan. Bizilagun bezala, eta herrian, oporrak guk herrian pasa ditugu, eta herrian tokatu zaigu, eta horrek inguruko bizilagunentzat eta ekarri duen kalte txoarekin. Esan dudan bezala, ostiral santuan, isolamendu termikoa jartzeko Urbieta kaleko aldera, fatxadan, lanean ari ziren. Ostiral santuan era berean, Biterin eta Sandi Usterrin. Larunbat santuan ez, nien itzan ikuskari lanetan aritu, nahi tokatu zitzaizkidan uneetan. Sagadotegi garaia, hori jakina dugu, jende gutxixio zegoen badakigu, baina bizilagunei, eta nik kasu horretan Urbietan kalean nengoken, gauerdian, tabernari batek, beira ustutzea badakit, kontainerrean jarrita dagoela, 10 aurrera ezin da latera, baina ordu bat erditan, bere, ontzi galantarekin, ordu bat erdiko ordu bitartean, ustu zuen bere beira multzoa kontainerrean. Pasko eguna, igandea, aberri eguna, goizeko 8:00 Urbieta kalean, guria parean, ez bat, ez bi, ez 3, 4 makina potente lanean. Kale garbiketan, bai, beharrezkoa, derrigorrezkoa, kaskoan badakigu, aldezarrean, astebukaeran, ura, eta bar. 8:00 4 makina handi bat, erratzan moduan ibiltzen dana, aldamenean beste txikiago bat, erratzan moduan ibiltzen dana, eta gero beste 2 pertsona, aizagailuakin, aldamenean, 4 batera, 8:00 goizean, Pasko eguna, aberri eguna. Jekitzea tokatu zen, ja, honezkero, esnatu, jeki. Posaren pozez, agian Diana entzungo genukelakoan, etzan Dianarik izan. Pasko eguna, jai egitea tokatuko zitzaien, oso ondo. Eta arratsalde gauean, oialumen dantza zanez, jendetza berriro ere, eta gaztetxo mordoska bat, eta igande gauean jazte jende asko. Astelenean berriz, Pasko bigarrena, jaia, Biterin, lanean. Langileak, berriz ere makinakin. Ez dut esango esagerazioa makina eta ezin ez pasa nahi, baina langileak lanean, Biteri kulturetxean, kanpoko obra horietan. Nahi, ez zait egokia iruditu, eta gero, jatzen behar duguna eta hori ja gure arazo bat da. Eta noski, asteartea lan eguna izanik, badokatzen zen lanean izatea, eta gurian goizeko 9:00, udal langileak espaloieko losak edo, dena delakoa konpontzen. Asteartea lan eguna tokatzen zana. Komentarioa, astebukaerako, pasadizoa aipatu nahi nuen, besterik gabe. Eta bigarren gauzatxoa, galdera bat. Ibilaldi morea, plano bat jarri zen, hemen plazan, aste bete iraun zuen, 8 egun, oso kerezpanago, 23an jarri zen, bai,
Martxoaren 26an egin zen ibilaldia eta 31ean planoa lurrean zegoen. Gaur hilabete oraindik ez da, gaur 25ean gaude, eta plan hori ez dago. Noiz jarrikoa? Horrekin bukatzen dut. Igual erantzuteagatik, Biteriko langileen ordutegi, obretako langileen ordutegia dela eta beti esan Hernaniko udalak plegu batzuk eta kontratu bat esleitzen duenean beti jartzen dula sektore hortako konbenioa errespetatu behar dela. Kasu hontan ez dakit errespetatu duan edo ez, pentsatzen dut konbenio barruan egongo diala lanian, ez badia udalak hartu behar ditu neurriak hartuko ditula. Eta ibilbide morea idagokionez, Itxaso? Bai, arrazoi duzu, espero nuena gaina gutxiago iraun duela. Kontua da, jarri zenean alde bakarretik zegoen, eta inaugurazio egunean bertan, komentatu zigun jendeak, eta guk ikusi genuen agian aukera bi aldetatik zerbait irudikatzeko. Gutxia geratzen zela atzeko aldea, eta espaloian geratzen denez, baliatu zitekeela. Erori edo, kendu egin duten plaka, azken berdintasun kontseiluan baloratu zen baliatzea berriz alde bakarrekoa inprimatu beharrean, bi aldetatik inprimatzeko, eta orduan atzeko aldea baliatuko da azalpen gehiago emateko puntu bakoitzaren inguruan. Orduan hori diseinatzen ari dira, bi aldetatik, zalantza daukagu egia esan, eta berdintasun kontseiluan horren inguruan erabakin egin genuen, beldurra dugulako berriz hori egin eta berriz erortzeko. Erori ez, berriz norbaitek kentzeko. Hala bada, beste neurriren bat hartu beharko da, euskarri mota aldatu, lekua, ikusiko da. Baina, tartean badago, aste santuak egon izana, eta baita ere, kontseilura eraman genuela diseinu aldatzearen aukera. Baina hortan ari gara. Víctor. Hola, buenas tardes. Bueno, la pregunta es siempre. ¿Hay alguna novedad sobre el PER? ¿Hay algún plazo? ¿Nos pueden dar alguna razón? Matxin. Erantzuna bezala ez daukat berririk, badakit lanean dabiltzatela horrekin, astero elkartzen gea eta hortan dabiltzate. Zin dizute besterik esan, ari direla, bai. Bueno, Matxin, con todos mis respetos, llevamos un año. En diciembre, en tus propias palabras, hablabas de 15 días, un mes. En febrero volviste a repetir exactamente el mismo plazo, un año. En fin, el señor alcalde estará muy satisfecho de sus trabajadores o quien fuera o quien le atañe, pero un año sobre una ley que lleva 8 años revisada y se está revisando lo revisado. Usted me perdonará, pero con 18.000 euros hacen ustedes maravillas, no lo entiendo. Y ya que se van a despedir mucha gente, voy a aprovechar una cuestión, simplemente para dejarla caer, que sorprendentemente el casco viejo hemos visto pasar delante de nuestras narices ni más ni menos que 7 millones de euros repartidos en 250.000 para el salón de plenos, 225.000 para la calle Urbieta, en fin, unos gastos más que cuestionables, y para el casco viejo ni un solo céntimo. Se han cambiado unas lámparas, que habrá sido iniciativa propia, se ha propuesto pintar no sé qué, porque solo he visto pintar dos edificios, y esa es toda la inversión. En el casco viejo espero que la próxima corporación, que muchos de ustedes van a repetir, se acuerden del casco viejo. Gracias. Eskerrik asko, Víctor. Honekin besterik ez balin bada, amaitutzat emango du apirileko plenoa eta hurrengo hilabete arte. Eskerrik asko.